Isaac Newton, 1653an jaiotako zientzialaria, alkimista, filosofoa eta matematikaria izan zen. Inoizko zientzialari hoberenetarikotzat jotzen dugu gaur egun. Paragrafo berria. Kalkuluaren sortzailea, grabitatearen legearen aurkitzailea eta mekanika klasikoko legeen asmatzailea da. Editatu. Juan Lau esaldi ezkerrera. Ezabatu eskuineko bi hitzak. Deletreatu. Iruña maiuskula, Santurtzi, Araba, Cáceres, Utxunea, Nafarroa maiuskula, Euskara, V bikoitza, Tafalla, Ondarroa, Nafarroa, Utxunea.